pero tiene un gran simbolismo. And it's called a maquilla. Nik gogatzen naiz, Ardantza lehendakaria zela, hasi zian eskatzen, eta Ardantzan sekretaria zena, deitzezin maiz. Nik gogatzen naiz, makillak ematen duen izkiziluak, jarrikin jura lehendakari. Hore bada, jendia horieri eitia, ez? Lehendakarien makilla da zilarrezko ohorezko makilla bat, eta egiten da orain dela 300 urte bezala. Horrek egiten du berezi. Izpira markatukako egurra eta kaskilloak, eta larruzko trentzatua eta pomoa adarrezkoa. Ohorezko makilla daukan gauza ezberdinen bakarra da eskumuturra, kasuntan zilarrezkoa. Saltzen da asko, Frantzian erreputazio handikoa da, zen eta da bien de interes kultural, baina baita ere mundu anglosajonera baita ere. Euskal Herrian egia da makilla dela ikur kultural emozional bat. Kanpora bidaltzen dugunean produktua izaten da erabiltzeko. Nahi dutena da bastoi bat berezia, eskuz egindako zerbait. Makilla erabili izen dela agintean daona jantzteko, ondala 200-300 urtetik onanzko kontu bat dela. Katalunian erabiltzen da, Espainian erabiltzen da, hijituen artean erabiltzen da. Azken batean ez da besterik, agintari horrek erakusteko agintia daukola. Ibilizan laguntzeko eta bestetik arma modura. Armak eurap erabili zen dira agintarien ezaugarri modura.